Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez, Ur eta Lur saio honetara gaurkoan Iruñera etorri gara, Arrotxopea auzoan gaude eta lehenbiziko atalean Josu Urrutiarekin egonen gara, bera tomate gorriak kontsumo taldeko kidea dugu eta berak azalduko digu, kontsumo talde honen nondik norakoak eta baita ere, etorkizunari begira ere ze asmo duten. Josurekin egonda, badakigu kontsumo taldetan, bertako produktuak behar dituztela, abeltzain batekin solastuko gara, Baztango abeltzain den Peio Sarratearekin, berak aretzeak ekoizten ditu, eta berak personalki, partikularki, aretze hauen loteak saltzen ditu, Nafarro osoan zehar eta kanpo ere, partikularrei berai kontsumitu ezaten, Peiok ere bere ikuspuntua emanen digu, bera nola ekoizten duen eta nola kudeatzen duen hori dana, eta azkenean hori izango da gaurko saioa, bai kontsumo taldeak eta baita ere ekoizten diren produktuak. Saioaren hasieran esan bezala gaurkoan ere Iruñan gabiltza, nire atzekaldean ikusten duzue margoketa polit bat dagoela, Arrotxapean gaude, eta nirekin dagoena Josu Urrutia da, bera tomate gorriak kontsumo taldeko kidea, eta Josu, Iruñarrian populazio handia bizizarete, eta beti ere badakigu nekazaritza eta abeltzantzarekin ere zerikusia dagoen jende asko bizi dela, eta alde hortatik pixka bat, zuek ja orain dela bolada bat, ikusi zenuten ez, pixka bat, behartzela pixka bat orain arteko joera aldatu, eta etorkizuna beste modu batetik landu nahi zenutela, eta horren inguruan tomate gorriak kontsumo taldea. Pixka batzuk azalduko duzu hobekio ikusentzulei, nolatan sortu zen edo zelburuekin. Gutxi gora bera, orain dela 10 urte sortu zen, ez? Eta, gehien bat izan zen gure konsumo erak aldatzeko, ez? Bapatean, bete zaigu Iruñerria merkataritza handiko eremuak, ez? Handitu dira, eta hori badoa hemengo nekazaria eta hemengo nekazarien kontra jotzen du, ez? Orduan, horren aurrean ikusten genuen zerbait egin behartzela, eta horretarako antolatu genuen tomate gorriak. Hasiera batean, batzuk elkartuko zineten, ez? Ezagita, dana zerotik abiatzen da, eta poliki pausoak ematen zibaten da, ez? Hasieran gutxi batzuk izango zineten, ez? Bai, hasiera gutxi batzuk hasi ginen, baina oso azkarra hartu zuen hartu zuen forma kontsumo taldeak, sortu ziren 7-8 talde, eta jendea unitz elkartu ginen, eta jendea pozik zegoen, batzuk ezain pozik, hau ere kontsumo talde hauek badute bere zailtasunak eta bere kontrajarriak, baina gu behintzat, gure familia behintzat, eta beste batzuk oso pozik gaude erabakiarekin. Helburua, orduan da, ahalik eta bertako produktuen gehien jan, ezagit. Eta poliki hasi behar da ere pixu bat ekoizleekin kontaktuan jartzen, ez? Azkenean zuek nahi duzue kontsumo talde bezala, edo zure kasuan famili bateko kide bezala, zure familiak kalitatezko produktuak jatea, eta bilatu behar da, ez? Nunbaitetik, hasi ekoizleak bilatzen, ez behar da? Bai, bilatu genuen hainbat ekoizle, gehien bat gure lehenengo helburua zen barazkiak, ez, banatzea, hemengo barazkiak, garaikoak, ez,
Eta gero, bueno, pues beste produktu batzuk ere hasi ginen sartzen, ez? Ogia, eta arrautzak, eta ardoa, eta hainbat gauza, ez? Gero, batzuekin jarraitzen dugu, beste batzuk utzi dugu, baina bai, izan ditugu ekoizle batzuk ja utzi zuten, orain badugu berriak, eta bueno, badira Nafarroan ekoizle nahiko halako kontsumo taldeak mantentzeko edo bai. Gauza guztiak bezala, denborarekin gauzak aldatzen joaten dira, eta zuen hasierako funtzionamentua, zuek kontsumo poltsa bat edo zare bat edo erosten duzu, ez dakite asterokoa den, bi astetik nola hasi zen eta nola aldatzen joan da? Bai, egia esan da, gu ez gara asko evoluzionatu, ez? Jarraitzen dugu, hasi ginen moduan, ez? Hartzen dugu saski bat astero, eta betiko produktuekin, ez? Barazkiak, garaiko barazkiak, eta gero ogia eta arrautzak, ez? Badira beste kontsumo talde batzuk beste era batera funtzionatzen dutela, baina gu, horrela funtzionatzen dugu, horrela ongi goaz, eta konten gaude. Momentuan, ez dakite zuen kontsumo talde horretan, tomate gorriak kontsumo taldean, zenbat familik osatzen duzu, Orain gutxi gora bera gaude 30 familien inguru, eta jarraitzen dugu jende animatzen, gure taldeetan parte hartzeko eta baita talde berriak sortzeko, Orain Iruñerrian 4 talde gaude, baina badira aukerak auzoetan edo Iruñan bertan, talde berriak sortzeko, Ekoizleak gure ekoizleak badu nahikota sobera, bai, produktu nahikotxo du, eta posible izango zen talde gehiago sortzea, Zuen kasuan zenbat ordaintzen da? Kuota hilabetero ordaintzen duzu, urtekoa? Bai, hilabetero ordaintzen ditugu 50 euro, eta jasotzen ditugu horren trukue 4 zazki. Kalitatezkoa, gozoak, garaiko gauzak. Guretzak oso garrantzitsua izan da beti hori, garaiko produktuak hartzea, Gainera, kontsumo taldean ikasi dugu, zeintzuk diren, garaiko produktuak, eta, ezagutu dugu produktu oso onak, eta, orain beste produktu batzuk konsumitzen dugu, lehen ez genuen konsumitzen, Barazkiak, nongoa dire, konkretuki, badakizu Iruña herrikoak, ingurukoak, edo nondik ekartzen dituzte barazkiak? Orain ekartzen ditugun barazkiak etortzen dira gehien bat Baltierratik eta hortik, Herriberatik gehien bat. Arraultzen kasuan? Arraultzak dira baztangoak dira, Mikel Altzuarkoak, bai. Eta gero ogia lakabeko ogia jasotzen ditugu, ogia jasotzen dugu 15ean behin, bai. Eta, ogi oso gozoa da. Bai. Irauten duen ogi horietakoa, hori ogi, Bai, oso ogi berezia da, jende guztiari ez zaio gustatzen, baina nik uste frogatzen bada, bai, jendeari gustatzen zaio, Bai. 30 familia orain, tomate gorriak kontsumo taldean, eta, zareak edo saskiak hartu behar dira. Baina errezen hori izango zenez, ordaindu, joan da hartu. Hori antolatu behar da, banaketa, genero edo produktu egin banaketa ere, Bai, hasiera batean ekoizleek ekartzen zituzten gauzak, barazkiak, barazkiak eta ogia eta gauzak Iruñera, Iruñan biltzen ziren gauza guztiak, eta gero guk kontsumo taldekoek prestatzen genuen saskiak gero banatzeko, Orain ja, ekoizle berak egiten du guztia, Bera ekartzen du eta berak banatzen ditu saskiak. Orduan, orain, guretzat lan gutxiago, izaten da. Antolakuntza behar da, noski baietz, antolatu behar da, eta finantzak eta denak aurrera eraman behar dira, baina, ongi moldatzen gara.
Zuen artean, kideen artean bilerak egiten dituzu eta arteka edo... Bai, noizean behin elkartzen gara, orain dela gutxi elkartu gara ja urrengo urteko egutegia prestatzeko, ze bueno, pues, data batzuetan ez ditugu saskia jasotzen, adibidez San Ferminetan, eta bueno, pues, batzutan ere egu berrietan, pues, bueno, pues, igual egunak ez dira ongi etortzen ez, banaketak eta gauzak egiteko, eta horretarako prestatzen dugu egutegia, eta bueno, eta gero, pues, bueno, informazioa eta gauzak beti, bueno, orain parte hartzen ari gara alternatiben herrien antolaketan, eta bueno, pues, beti badira, osea, konsumo taldean aparte beti edo zein ekimenetan parte hartzen dugu ere batzutan. Alternatiben herria aipatu duzu, zozera ditu dut, kanpotikan, urrengo urterako ez 2018erako, Iruñan zozer potola antolatu behar dela ez? Bai, daramagu uda aurretik ja alternatiben herria egiten, orain dela 4 urte Baionan antolatu zen, orain dela 2 urte Bilbon, eta orain Iruñera ekarriko dugu egun hori. Egun horretan zer eginen dugu, bueno, pues gehien bat, bueno, kapitalismoari, ez, bueno, aurre egiteko, pues, badirela alternatiba asko, ez? Bai kontsumoen inguruan, bai energiaren inguruan, bai finantzen inguruan, eta bueno, antolatzen ari da egun hori, kriston ilusioarekin jende asko parte hartuko du, eta bueno, ekainaren 2an izanen da, eta bueno, gu ere konsumo talde bezala, beste konsumo taldeekin batera parte hartuko dugu, eta gure alternatiba erakutsiko dugu bertan, ez? Bai, antolatzaileak edo parte hartzaileak, konsumo taldeak bai, eta beste talde eragileak ere parte hartuko dute edo? Bai, hor parte hartzen ari dira, pues, bai sindikatu batzuk, bai mugimendu ekologistak, bueno, hezkuntzako jendea ere parte hartzen ari da, bueno, energiako enpresa batzuk ere ari dira parte hartzen, energia alternatibakoak, eta bueno, bai, eragile asko ari gara parte hartzen. Ostegun honetan badugu Katakraken Iruñan batzar bat, eta bueno, poliki ari gara pues, festa polit bat antolatzen. Hori da, zuek ere nola ez, tomate gorriak bertan egongo zarete, eta ja bukatzen joateko pixka bat, aipatu duzu, momentuan lau zonatan banatuak zaudetela tomate gorriak? Bai, azkenean, bueno, sortu ziren 7 talde, azkenean gelditu gara 4 bakarrik, eta, bueno, pues, bai badugu Aldezarrean 2 talde, hemen Errotxapean beste bat, eta Burlatan bai, beste bat. Eta saskiak biltzeko orduan edo hartzeko orduan gune konkretu batean uzten dira edo nola izaten da banaketa hori? Bai, bueno, banaketa, bueno, saskiak eramaten dira leku guztietara, ez? Bai Aldezarrera, bai Burlatara, eta bai Errotxapeara. Astelenetan egiten da banaketa, eta, bueno, normalean, pues, bueno, astelenean bertan hartzen dugu edo bestela asteartean. Bai. Eta egoitza konkretu batean edo etxetara edo? Ez, egoitzetan, bai, Burlatan adibidez biltzen dugu peña batean, hemen Aldezarrean auzoenean eta Zabaldin, eta Errotxapean lab sindikatuan biltzen dira poltsak. Hori da, orain behar bada ikusentzule baten bat egonen da begira, eta jo, nire auzoan nahiko nukenik ere, ez? Aski da ez, beraien artean pixka bat mugitu, zuekin solastu, eta bueno, azkenan 50 eurogatik kalitatezko bertako produktu ez osaturiko saskiak hartzea eta jatea, azkenean aurrera pausu garrantzitsua da ez, eta bueno, pixka batzuk diozuna, ez da bakarrik bertako produktua konsumitzea, hori konsumitzekin, lortzen dugu bertako ekoizleak aurrera jarraitzea, eta pixka bat kapitalismo honeri ere aurre egitea, ez? Hori da, bai. Bai, mantendu behar dugu hemengo jendea, ez? Alternatibak sortu behar dugu hemengo jendea ere, bueno, bere baliabideak izateko, ez? Eta, bueno, eta gainera, bueno, pues, agrikultura ekologikoarekin egiten dena da, bueno, ingurunea zaindu eta bueno, produktu oso onak, ni nabaritu dut pila bat elikadura ekologikoarekin hasi nintzenetik, bueno, ez apenas gaizotzen naiz, eta bueno, eta familian ere gauza bera gertatzen da.
eta bueno, oso pozik gaude. Hori da, Iruña herrian ere, eta Iruñan azkenean Nafarroatik populazio handia biltzen da bertan, ez? Bai herriberaldetik edo bai iparraldetik sakana, bortziriak, baztango jendea, bada jende askoia bertan bizi dena, jendea ere horrek ere lotura handia du lurrarekin, oain hiritara etorri da, baina bere nortasuna askotan lurrai lotua du, eta bueno, jarrai dezala jendeak horrelako zuek bezala, horrelako ekintzak, horrelako pausoak ematen, eta zuek ere, poliki-poliki, jarraitzen duzuen gutxienez ez, orain arte bezala, eta bueno, jendeak eskatzen modu, produktu berriak eta gauza berriak, dana solastu eta antolatu ez. Hori da. Bai, animatzen dugu jendeari, bai gure kontsumo taldean parte hartzeko, edo beste kontsumo talde batzuetan parte hartzeko, edo kontsumo talde berriak sortzeko, ez? Beharrezkoak dira, etorkizunerako, ez? Osongi, eskerrak haunitz, Josu, zure azalpenak emategatik, tomate gorrien hitza izategatik, zoriondu egiten duzuen lanagatik eta aurrera, mila esker. Eskerrik asko zuei. Kontsumo taldearen inguruan solastu gara, badakigu barazkiak, arrautzeak, ogia, beharrezkoa dela elikaduran jatea, baina baita ere beharrezkoa izaten da haragia jatea. Gurekin Peio Sarratea dugu, bera almandozko gaztea, eta Beitikotx abereak, edo Beitikotx ikuyuko nagusia, eta berak erabaki zuen haragizko beiekin lan egin nahi zuela, eta kalitatezko haragia ekoiztu. Bueno, Peio, halaxe da ez, gaztea zaitugu, baina erabaki hartu zenuen, eta kontent zaude ez erabaki horrekin. Bai. Arras kontenago, eta behin erabaki hartutea aintzinetin behar da, pentsatu gabe bertze aukera ginen edo, beti segitu behar da lanian, eta momentuen arras konten gaude. Hemen Iruñan gaude, eta beti ere populazio asko biltzen da bertan, jendeak jamar du, ahalik eta hobekien, eta horretarako, pixka bat badakigu Nafarroan bertan denetarik ekoizten dela, eta pixo bat baliatu behar da, bertako kontsumitzailea, Nafarroan ekoizten diren kalitatezko produktu horietaz, kontsumitzeko. Ez, zure kasuan, haragizko behiak. Haragizkoak behiak dituzu, baina zure ikuian nola antolatzen duzu, ze tekin atatzen duzu behi horietatik? Guk iten dugun da ziklo osoa, esten dugu ziklo osoa, erditzen dire behiak eta aratsak guk etxean gizentzen dugu, eta horietatik parte bat hasi gara saltzen salmenta zuzenan bidez partikularrei, Nafarro osoan eta baita Nafarroa azten bertze toki betzuten, eta bertze batzuk, soberan daudenak edo benta zuzenakin ez direnak atretzen, arategietara saltzen dugu. Eta beti ere, kontaktu zuzen duzu konsumitzaileekin, azkenean konsumitzaileak zautzen du zure produktuak, eta beti ere, bere galdetzen du pixka bat, ezagite galdetzeko orduan nola galdetzen du, zer galdetzen alda zurekin kontaktuan jarrita? Galdetzen duten lehenbiziko gauzea berze sartzen den lotetan, prezioa, eta gero eta gehiago interesatzen zaio konsumitzailei nola produzitzen den haragioi. Azkenean klientiak nahi du gero eta kalitate gehiago, eta jakin ongi nondik heldu den, zerekin elikatzen dugun gure animalik, eta pixket hurbiltasun bat izen ekoizleakin. Hori da, beti ere badakigu ere zure aretzeak Nafarroako aretzea edo Ternera de Navarra IGP-aren barruan daudela, berme handia du horrek ere, izen handia ere du, bastan ere badakigu nola baloratzen den, eta loteak, haragi loteak. Loteak iteko orduan, jendeak gauza konkretuak eskatzen ditu, edo loteak izaten dire pixka bat denetarik. Loteak guk gure kasuan daude definituek, errexago delakoz guretako modu unten aratze osoa saltzia, eta bertzeran norbaitek eskatzen badu filetiak, bertze batzuk gisatzeko eragi sobratiko zen. Orduen beti daude definitu, daude gure web horrien, eta jendia momentuen konforme dago errekin. Zer da lote batek ekartzen duna gutxo erabera? Lote batek hartzen du aratzean pieza guziek proporzionalki banatue, gisatzeko aragie, fileteak, klase guzietaik, solomilloa, txuletak, redondua, churrasco ere bai, pikadillo, aratxe baduen aragi guzie. Eta, lote oso erakargarriak eta pixko bat ezagit. Ez da aski ez zure kasuan, hazienda ongi zaindu,
ezin da ekoiztu, baizik eta gero irtera baten martzaiot, hori ere antolaketa eta lan handia da, ez? Hiltzeko orduan aretzea, nora eramaten duzue, nola zatitzen duzue? Pues guk ematen dugu, hiltzen da Iruñeko mataderoan, eta gero sanguesara ematen dugu despiezatzera, zamalek iten daku, zamalek batu bertzaratik ebetzuk, eta gu han bertan egoten gara, kusteko dena ongi atratzen dela, eta loteak gu nahi dugun bezala moldatzeko, eta behin despiezatu eta enbasatu ondoren guk atxaldian ja egiten dugu repartua. Banaketa hori inaurretikan, lehenbiziko bezerokin kontaktatu behar da, ez? Zakit, antolaketa hori dena nola da, zure telefona badute, eskaerak aurreko astean egiten dire? Pues ematen dugu 3 urteunekin, eta orai gehiena erabiltzen dugune da WhatsAppa. Aste pare baldenago nik batzen dutelaik data bat noiz banatu behar duten, biheltzen diot kliente guztiei mezu bet, eta jendeak erten du, unteko aldien badut edo eskatiko batzut bertzian, edo eta gutxi gora bera bautelaik kopuru bet, orduen hiltzen dut edo aratze osoa edo erdi, edo eta gero jendeak ere kontaktatzen du Baztango zaporean bitartez, folletuak bat dugu, Baztanen banatuek, web horrien bidez, eta nabaritzen duguna hauniz da, jendeak konten dagona, erraten dena el boka a boka, norbaitek probatzen badu, ez dakit bera nahian itxen edo, koinatuen itxen edo, interesatzen zaiola gure produktua. Orduan, Baztango zure aretzen aragia, esaten zuk esan duzun bezala, Nafar osotik edatzen da, eta hori gaur egunen garrantzitsua da, ez? Garrantzitsua da ekoizlearentzat, badakigu superfizia handi hoitan, bitartekari asko ibiltzen direla, azkenean abiatzen den preziotik bukaera arte prezio asko aldatzen da, eta tartean, haunitzek hartzen dute zati bat. Zure kasuan, zuri dagokizu zuk ekoizten duzuna, eta kontsumitzailea badaki ez, salmenta zuzena dela azkenean, ez? Bai, nik uste salmenta zuzenakin gainera, jakiteaz gain zaizaren jaten, baduten kalidade puntu bat gehiago, maduretzen duelako, zontzen delako zaragioi 10 egun kamaran, sarakinek eta ezin dute hogin, ezin direlako zarriesgatu behin ondute hor karnizerien egotia, eta nik uste salmenta zuzenakin badugun plus hoi. Behin, pediduak hartuta, banaketa egun iristen delean, egun batean antolatzen zara banaketa guztiak egiteko edo? Bai, hasieran gutiago, bezero gutiago gintuen, eta orai gero eta gehiago daude, eta hasi gara pixket, egun betian despiezatu eta enbasatzen, asteazkenetan, eta kusten badugu harra satope gaudela, uzten dugu hortzeguneko banaketa. Batzuk asteazken atxaldean, bertzeak hortzegun goizian, pixket antolatu jendeak nola alduen. Bezeroan dako komoduena izeteko. Banaketa hori leku konkretu batean izaten da, o partikularrekin geratu dozein lekutan, da? Normalean, Nafarroan ematen dugu guk itxera, eta Nafarrotik kanpo biheltzen dugu transporte enpresa batekin, hotzean, baina normalian hemen etxera ematen dugu, edo norbaiten lantokin edo gelditzen gara, baina beti klientia ematen dugu eskutera. Zuk, esan duzu zure eragi hori ongi ondua goten dela, 10 bat egun ja izaten du, kontsumitzaileari iristen zaiolekan, normalean kontsumitzaileak hartu ala poliki-poliki jaten joaten da, edo tarteka kongelatzen alda ere zatiren bat, edo? Gehienak kongelatzen dute, sobre todo 10-20 kiloko lote hartzen dutenak sartzen dute izozkailuen, eta gero hilabete bat, 2 hilabete irauten die, jaten dute mantxo-mantxo eta eskatzen dute berriz. Azkenean 5 kiloko batek ere eskatzen dute normalian familitikiek, bikotiak edo, eta ezin da dena batean jan. Baina, erran behar da, aratzia behin izozkailuen sartute, urte bat irauten alduela kalidade honakin, seguro. Gero sumatuko da zaporea plateran daolikan, eta askotan aragia beraia sumatzen da zartagian edo plantxan daolikan, ez? Beste leku batzuetako aragia edo, kalitatezko aragi bat, Nafarroan ekoiztua, Baztanen ekoiztua, ikusten da 1000 modutara, ez, azkenen desberdintasuna. Bai, bezerok erraten dutena da, ez dakit baduela zapore ona, ez duela bertzeak beza inur galtzen, zartainan eta patzian, eta hori importantia da. Eta aretzea saltzen duzu, poliki-poliki konsumitzaileak edo poltsak haundituz doaz, eta ez egite merkatuetan, beste leku batzuetan ere saltzen duzun, edo salmenta zuzena bat egiten duzu?
Pues normalian salmenta zuzena, duten 5, 10 eta 20 loteak, hasi dire batzuk ja aratze erdi edo osoa erosten ere, eta noizbait ere bai saldu dugule pues, Donostia aldera eta restaurantetara. Baina gehien bat, errango natzun 180 dela lotetan partikularrei. Zuk aipatu bezala aretze erdia eta etxeetan bizi direnak edo baserrietan edo etxe handietan, gaur egunean arkon edo izozgailu handi horietatik edo zeinik izaten du etxean, bat edo bi, eta ez da txarra ez da, behin inbertsio bezala erosten duzu, zatitua duzu dana, oso eskura, dana identifikatua, eta hor duzu ja urte osorako aragia, ez? Pixo merkexoa etarko da ere, ez? Bai, proporzionalki merkeago atretzen da. Azkenean eskertu behar duzu klientiak ere ze esforzu egiten duen aratze erdi edo osoa emanta, eta guretako ere lana izerrexago da, orduen merkeago da bai. Kalitatea, haragiak kalitatea bat izateko zein da sekretua edo ze hartzen duzu zuek kontutan? Pues sekretu importantienan ere ustez bi gauz. Alde batetik elikagaiak, albezain naturalak izatea eta animaliek ongi elikatuak egotea, eta bertzaldetik izango zen pues, animalien pues, ongi izatea, ongi egotea, estresik ez izatea, kamionan adibidez gaten delaik hiltegira, pues, albezain ongi egotea, eta bueno, bere bizitzan zehar beti ez egotea animaliek piletuek eta beti sanidade on bat izatea, kuadra barnean. Eta gero zuek Nafarroko aretzea Terne Navarraren barruan egotekin, horre kalitatezko beste zigilu bada, horrek ezakit tarteka zenbait auditoria, inspekzioneak edo kontrolak gehiago egiten dire? Bai, tortzen dire tarteka, pues, tokatzen zaitzu, igual urte batzuten, pues, 2 urte segido, bertze batzuten gutiago, baina bai, tortzen dire, repasatzen dute dena ongi, animaliek pues, beren raza izetia, eta maikin 5-6 hilabete egotia, eta bai, behiretzen dute bai. Almandozen duzu bizizarete, zuen hazienda Almandozen duzu. Desberdintasun handia dago Nafarroan, badakigu tutera batean hazienda bere egotea edo Almandozen egotea, aldatzen da, ez? Aldatzen da klima, ez? Pixu bat ere danak zerikusi izanen du, ez? Bai, azkenean gure klima sarrasona da, nire ustez benpin. Hazienda edukitzeko orduan nahi baduzu elikadura natural bat izen eta etxekoa izen, pues behar duzu urie arras importantia da, eta guk zortea dugu, pues bastan aldean uri desente botatzen duela. Egia da neguen lan gehiago maten dakule, baina bueno, dena ezin da bikain izen, hasi que ongi dago. Aretzeak goizten dituzue, aretzeak saltzen dituzue, horretarako, behiak behar dira, zezenak edo inseminatu, pixko bat oreka hori, pixko bat behiko purua sortzen diren aretzeak hartzen ari zara edo poiuk handituzua eta ez da erraza. Pues gaur egun izango dugu 40-45 behi, eta nire itxean sobretudo badugu kostumbre txarra dena gustatzen zaizkigule, eta ustentugu hauni itzamatako, orduan mantxo-mantxoa igara hunditzen, eta normalean erabiltzen dugu zezena. Niri partikularki gustatzen zait zezenakin lanitia, naturalago delako, ez dakit. Gustatzen zait albezain naturala izatea, nahiz eta batzuten inseminetu behar da eta egiten da, baina momentuen hola manejatzen gara. Aretzeak ateratzeko orduan, urtero aretze bat, ongi, fertilidade aldetik handa behiak ongi daude? Bai, momentu honetan arras ongi daude, hasi garanetik etxeko siloa eta egiten abaritzen dugu indarrean daudela eta arras ongi funtzionatzen dutela fertilidade aldetik, gero batuzu altibajoak urtean barna, uden eta jaisten da pixke bat, baina momentuz konten gaude eta espalime da eritasun reproduktiboik edo normalean ongi gaten dire. Behian adina aldetikan, pixko bat, oreka bat poliki bihatzari zarete, edo daneak adintxu antzekoa dire? Azkenean zarrak entzentuzu, gazteak sartzen dire, orduen beti daude media egongo da 6-7 urtetan. Izango dire behi gaztek eta bertze batzuk 15-16 urtekoak, baina normalean beti bilatzen da oreka bat. Zuen kasuan behian iraupena edo zenbat urtetan kentzen duzu? Gehienak 12-14 bitartean, batzu gehiago, bertze batzu gutiago arazo hartuztelako zedo, baina normalean adin hortan ez da utzi barrere sobera sartzera, gero behi horrek ere rentabilidade bat maten datzulekoz, gizendu eta behi horrek ere haragi ematen du, orduen saiatzen gara ongi gizentzen eta
13-14 urte bitartean kentzen. Haragi aldetikan, aretzearen haragia, behiaren haragira desberdintasun handia sumatzen da. Pues nik egierteko behia ez dut taunizian, normalean etxeko aratzea hiltzen dugu, baina nik uste behia ere ona den. Behi zahar bat ongi gizen dute eta ongi engresatute, txuletak eta benpin fama gehiago izaten du behianak. Almando zen baztanen kokatzen zarete, konsumitzaileak, zuen poltsak, odoloteak erosten dituztenak, Nafarrosokoak eta kanpokoak, baztanera turista asko etortzen da, ez dakit suertatu denez, nozbait baten bat baztanera hurbilduta izu, Peio, hurbiltzen gara zure ikuiura edo pixua jendea jakiten nola bizi den edo nola ikusten duzuen hazien da? Bai, pastu zaiku, azken urteetan baztango zaporea sortu dugunetik tortzen da jende desente euden, Espainia guzitik, tortzen aldire Valentziatik, Kataluniatik, Galiziatik, tortzen da jende haunitz bai. Txileko jendea ere izan dugu. Eta hoiek dire gehien bat bieltzen dugune gero kanpora. Probatzen dute gure haragi, gustatzen zaie gure ikulua nolakoa den, eta gero etxera bueltatzekin eskatzen dute. Ikusentzuleak jakiteko, batzuk baztangoak jakinen dute, baztangoak ez direnak behar bada ez, baztango zaporeak. Zer da? Nolatan sortu zen edo zer da? Sortu zen abeltzain batzuk elkartu ginelaik, nolabait ezagutarazteko gure produktu zein den eta bertze irten bide bat atratzeko, erran duzun bezala intermediarioak eta kentzeko eta zuzenian saltzeko, eta pixketo hartzeko ere jendia, ez dela bakarrik haragi edo arroltziak edo ekoiztia, kontuten hartu behar dute ere guk inguru giroa zaintzen dugule, saiatzen gara bezain ongi zaintzen, eta ez dutela bakarrik guk produzitzen dugun produktua erosten, gibeletik ere bada lan gehiago. Adibidez elikadura erosten badugu kanpotik, hoiei ere dire jatera ematen nahi dire, eta ez da bakarrik ikuluen afera. Kasu horretan, orduan baztango zaporeren barruan, ekoizlen elkarte bazarete, eta ekoizle horien barruan denetarik da, ez? Eragizko behiatik aretzetik hasita, arraultzeak, gazta, denetek ez? Bai, badire, nik erango nuke lehenbizko sektoreko elikagai haunitz, barazkiek, badire mermeladak ere, esnia, gazna bezalako esnekiek, arraultziak, bai, bada denetek. Matxa ere bai, sagardoa ere bai, eta izango dire gehiago, orai momentu enten ez aitenak okurritzen, baina badire desente bai. Baztanen denetarik ekoizten da, azkenean zuen produktuak ezagutzera ematea helburu eta gero kontaktatzeko orduan kontsumitzailea partikularki ekoizle bakoitzarekin jartzen da kontaktuan, ez? Bai, normalean bai. Astionaren datzuten folleto horietan heldu gure informazio guzie, elbidea, gure telefonoa, gure web horri eta bai, normalean gurekin patzen dire zuzenean. Osongi, ikusi duzue, Peio Sarratea, bera abeltzaina, behitiko abereak, Almando zen egoten dira beraiek, eta beraiek ere baztango zaporeak elkartearen barruan daude, kalitatezko produktuak kontsumitzaileari ezagutzera eman eta kontsumitzea beraiek dute helburu, eta ikusten dugu lan garrantzitsua egiten duzuela Peio, azkenean badakigu horra dela ez lehen sektoretik bizitzea, azkenean, ofiziori afizio behar du izan ere, bestela gogorra da ez, ordu asko, asteburak ere lan, eta, ez dakit zer moduzen ematen duzu hori. Bai, gogorra da, baina ni gustora nago, arras ongi ematen dut, jendeak erten du batzuten, nola egoten altzara asteburu, hainbertza asteburu atragabe de lagunekin egon gabe, baina, azkenean arpatzea izut arte bat. Ez da dena beltza, gero egie da ere, guk ez dugule gure jefe propioa gara eta noizbait ere behar balime dugu egun bete edo astetratez, antolatzen gara eta hartzen dugu. Ongi, Peio, esan dagoa, segi zuen lanean, ongia izate, eta beste bat arte, mila esker lanagatik. Esker mila zuei eta nahi zuen arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan, eskerrak emanez zuen arretagatik, agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi!
Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.